Agur bat, Urbietako zelaitxik gaurkoan minutxu bat gordeko da Anton Urrutia izen zanaren omenez, nastimia dolako gauzek asazitie partidu bet, baina bentzete gogoan eukitzeko berari eta bere ingurukoari dediketa isilune hau. Eta gaurkoan Urbietan jokatuko den partiduen etzekoak CRC Madrideko talde hartuko dugu. Molpezeres epaiek, untxe emongotzo bukaerie minutxueri, txalo bat, eta bueno, oin ja kirola arloan sartungo gara. Hemen Urbietako zelaizen gaurkoan, ja orezko maili eurrera doa, ja bigarren itzuli zen gauz, hemen euri asko, kanpoa biguntxu, CRC-ek eta Gernikek euren arteko partidue jokatuko dabe, hemen partiduet baino gehiago jokatzen da gaurkoan, Seigarren dau Gernikek 32 puntuga, zazpigarren bera CRC, hogeta zazpigaz, bena 15garren jardunen honetan orezko mailan, hemen 3 puntu baino gehiago jolasten. Ikusko guia, Miguel Ángel Puerta Mikin Puerta katadaben 15koan, hor dau epaile, ja Molpezeres jaune, bera Burgosekoa, Barcelona bizidana edo zeu guzo modukoa, baina emontzo ja hasikeri, eta hau eurrera doa. 15ko gazasiko garaia lehenengo jokaldi hori, kontuz baloie lehenengo, kontuz horrekaz baloiekaz, hasikeran, gaurkoan euskure jokatzeko Gernikeko idaben joko alai horregaz ez da ongo errez, burrukarako partidu gehiago izango da. Ikusko gu, ja, Oskar Astarloa misterra beste behin, 15koan bebai. Medez apurbe sakatzeko eprez, kontuz hori jokoskanpokakaz, feta gaurkoan 10 moduen, lehenengo baloi eta hoiko lerroa eskaz. Zeharkatzen deu, atzerantza eurepe ez da biz kontent baloiegaz momentuz. Eta hemen doa, ja, lehenengo minutxue, lehenengo posesioa Gernike, nahi lasa betiko moduen hor, zulua itxen, baloiek altzetan gaurkoan etxaniz. Hor da, maguna bebai, bultzeiten. Zigor golpie, baten bat, hor eskatxu dabil, ondo Gernike, lehenengo jokalde honetan, 15koan unai lasa, bategaz 2 Jon Bilbao, 3 Matia Sánchez, 4 Oskar Astarloa, 5 Eneko Zabala, 6 Mati Fol, 7 Maguna, 8 Muasala, 9 Etxaniz, 10 Feta, 11 Javier Iruzkieta, gaurkoan egaletik, animo. 12 Gaskoldo Barandaren, 13 Martin Soubil, 14 Jon Urkijo, eta 15 gaurkoan bak moduen Inigo Laeta. Mozteko gorra, jokalari gaztiepe bai hor egaletan, ikusko guia zelan konpontzen dien Iruzkieta eta Urkijo, baina burrukarako partidu espero da hemen, eta bategaz euren partitik González, 2 Narbaez, 3 Ibarburu, Gaston, hemen Gerniken ibilzan Uruguaiar morroskoa. 4 Kurselas, 5 Romero, 6 Ojeda, 7 Taylor, 8 Braska, 9 Lerin, 10 Sanz, 11 Molina, 12 ondo egitura noin, adi, zigor golpie, pantalla antza, bai, pantalla esaten da Molpezeresek, da hori ez da bidezkoa batera joan bierdi danak. Da, gaurkoan, bueno, mentzeten momentuz horiz eta berdez ikusten dienak, horiz eta berdez dauz, ikusko guia gero txokolate hemen kolori hartzen da bendanak, apurbet. Baina momentuz, nabarmentzen die talde bizek. Esan gu hor egaletan Molina eta Vázquez egongo dila 11 eta 14, 12 Fernández, 13 Barredo eta 15 Sánchez. Bak moduen, CRC klasikoa, Pozuelo, azkenen gurtitan Atletico Madrid bebai izenekoa, apurbet hor kanbizitan, baina bueno, betikoak dia apurbet, Betiko Madrideko taldi, apurbe generazioak saltoten, kanbizitan, ja klasikoak eusten dabe batzuk, baina ez kontuz hor, buf. Baloi aurreratue, urrundua Molpezeres, eta, Gerniken alde da, Gerniken alde da. Pestotik Gerri. Baina hor da feta gaurkoan ostikoa jokatzeko da, barruen dao. Buru bi. Eta Tutxe. Zerrezen alde. 3 minutxu terdi, lehenengo zotikoak.
No, esatetxute, partidu garrantzitsu sailkapenari begire, gogoratu hor, atzetik azitxe gaurkoan Hernani eta Getxodeko guzola hor jaitxira postuetan, komente bai, nahiko galdute Hernani, 8 puntu gazbakarri partidu bat irabazitxe, gogorren bizak bigarren itzuli hau Gipuzkoarrari, gero Getxo, Bizkaitxarrape hor, azkenengo postuetan hor da Inigo Laeta, Bizkor, Inigo Laeta, Bizkor, eske jinde baloi oso ondo, feta, ensaio dau, ez, gaur eurize eta ure eta basie dau, dana dau. Ez da, maitxu, gogorren bier da hor, ondo irusketa, beste mandatik etorritxe, da, lastimi, boteretsu hor Inigo Laeta, atzin izten CRC-koak, Bizkor, da, esaten duten moduen sailkapenari behitxuten Hernani, txartotxo pase bideo puntu katateko, bonus defensiboak bala bat adeuz, baina partidu bat irabazitxe, holan ez da, horrezko maia honetan, Renfeliga honetan geratzerik. Getxo 19 gaz, Barcelona 20 gaz, Vigo, Universidad Vigo 23 gaz, Ordizi 24 gaz, eta Pozuelo 27 gaz. Da gero hor, ja, playoff postuetan sartunde, dekogu Gernike 22 gaz, Batko 43, Complutense Cisneros, finaleko kopie jokatu doko da bena, 53 gaz, laugarren, behitxu zelako bultzadie oin, galdute CRC mintxo honetan, aprobetxen bierda, zigor golpie, tranquil, magunak pasintziz eskatzen deu, eskura eta de, kontuz, bizkorrat betxe du horre txanit, bera bakarrik, zutunik, ez da nik, hane galien ikustoten ensaioa dauela, gente gitsi dauan, zulo asko jokatzeko, claro, Martin, egal guztiz eukin je, barruren zetor gara, ondino baloien posesioa jabetzie, obala Gernikena da, baloia altzetan ostabe txaniz, zabalduten, barrutik, lasa danagaz, Donostiarra bera, baloie ostabe txaniz, onaino ekarteko gatz, eskure jokatzeko ez dago gauzie, baina eskure jokatu bier, laburtxu, oso ondo aztarloa, Inigo Laetaren ensaioa. Inigo Laetaren ensaioa, arrokeri gitxiagoaz behar da, celebre, baina arrokeritzen galdo batera utxitxe, bost eta utz, 6 mintxun txebete danien. Bueno, hasiera boteretsu, Madrildar taldie ezinien dabil, da, esatetzute, sailkapenari apurtxu bete mentzinoa itxieri bukatuko tzat, ze hor dauz Salvador 53 gaz, Brak, Kesus Entre Pinares, bigarren 59 gaz, eta lehenengo Samboiako taldie, 62 gaz, Samboiana, eta goratu finala, Brak eta Cisnerosen artekoa izango dela kopako aurtengo deizinoan, Gernike klasifikein zan, egiz esan, baina lehenengo kanporak etien, kanpoan geratute, ikusku guia hori 6. postue, gaurkoan aukera ona, ia feta gaurkoan zanen da bien. Poiosko ankiebesta erresa. Aia, galbo albotik. Albotik, ezin. Bost eta utz. Bueno. Así que era gogorra, hori bai bentzet. Saki erdikoa, ordoa Matthew Foss lehenengoa behien, boteretsu, fizikoki boteretsu ikusten gara, Sentitzen gara, ikusten gara, da guzteo itzen gara, ordoa aztarloa, eskeitzen, lasa, tupuzten, baina posesioa mantentzen. Ala potokoak, ben galanien, molpezerez behor tartien dabil kontuz. Etxani, Zostikoa, Lepora, kontuz hor, baloie feta kostiko txue, Lepora, ze ona, oso ona ostikoa, oin bera presiñoan, atzetik, kontuz hor, lioan sartundie, ondo Gernike presiñora urtetan, baloie Gernikarrena da, ordoa mua sala, metroakaz, Matthew Falls, eskinen, egaletik, Martin Soubil, bera, hor heltzen die Gernikarrak ondo, lekutik lekure betaldie mobitzen.
Ordua Oskar, diagonalien korritzen kontuz, pantaia egon da, bai. Orfetak pantaie, zigor golpie, baina sentsazio honak, lehenengo minutxo die, behatzigarren minutxoen gauz, bost eta bapez, Inigo Olaetak indaben lehenengo ensaio horri esker. Bueno, euren zelaitzen geratuko da, zikeran. Alboko saki, nurkoan alemana dekogu toston dau lesion eta hor katietik, badaraz, ja, pare bat hiekasi. Ikusku ja berreskuratzen gun, eta beste notizi bape bai, Bruno Mercanti, Argentinarra, bueltan da, ostabe, hemen transferran arazoa dizela eta ezin jokatu. Gaurkoan, opotzaile edo arroimodon jokatzen dugu. Hemen ibilitxe Italiara inban saltoa, portxu bete potentzik izauko ligak bilatzen. Eta hain bueltan dator, baloi aurreratue, ganera eskasa, ganera baloi, behatzi zen baloi aurreratue. Ez da izen bape jokaldi erosoa, baina bueno. Gaurkoan ustartzik hasia, baten bat lehenengoan urtetan bat milagro izango da. Hainbeste apurtuko da zelaize gaurkoan. Berdeti marroire. Sartu izu baloi segiduen, sustantzien. Bai, esan zen nik lehenengoan gaurkoan ez da lagongo bat abez. Nurkolako egunetan, horre ustie ez da perresa, hobeto da baiek emotio baimena eta kasiko obligazioa baloi harin sartzeko. Ze bastantzien bertan, venga, animo. Egituren itxuren gogortxo gara. Matias etordanetik ja respeto gehiago dekogu zartzitan. Esku ja, honek Salazar handiz eta horra aurkizen deko ez. Beste mitiko batzu. Ondo lanien hor, basurdiek. Ez da bemote metrorik, hori hona da. Baloi horreskuratute. Ondo, kontu zazarloak erditzetik ondo. Lasak ez dago altzen baloirik. Etxanif, Ordoafeta. Baloie justo ez. Aban, neupe, justo montzolakoan, baina keinu eurrakoa izen da, molpezere segaz dau. Gaston, terrible dau, Zelako morroi da, gorra, langile. Norbenan taldekoa. Nanien ondo. Hemen emetiko aldien ganera González dao, honegaz, Matias egaz, Argentina erragaz. Soltein da, ganeti pasetan hor, Matiasek zapaldu dugu baten bat, kontuz, labandu behin da Argentinarra. Gaurkoan honekaz historizikaz, osta bezatetxen nik ustartze bat lehenengoan ez dugu ingo. Niri personalmente horregotik pau ezelako amotezten. Zelako injarrak egin, ezetako bez. Baina, epaiek aprubete bideratzen dauen. Jokoa egon dadin.
amaitxu de hori peskan. Txani, listo, bilda hor peskan itxeko, baina kontuz, Inigo Lata, Inigo kartun dugu, bat atzien errez, bi bebai, irugarren nagaz bera. Jokos kanpo dauz hortzize. Auturi, beste mitiko alasa. Baloi aurreratu. Baina, amaitxu mierda, Amaitxu mierda, gana, baloi aurreratu asko, honegaz jokoagaz. Ostabe ustartziek, atara emizu hortik ustartzie, ze hor danak akapilloa dau. Gure potokoa akordoaz bost eta utz 15 minutxue lehenengo zatikoa. Fuerte hasi gara lehenengo 10 minutxuetan ensaioa, baina azkenengo 5 minutxetan apenas jokaldi erdi. Eta gaurkoan ez da inipa hotz geratu beteko dien honek lerroko jokalarizek. Eta irula ordenetan movimentu gitxi espero da gaurkoan. Inoiz baino gehiago, ostabe ganetik pase gara, ostabe baloio geurie. Hartu izue, zutunik, salvajie, buelta kaltzeu gure deu eta erretenidue. Bai, erretenidue hor dao keinu eitxe, molpezerez, zinda, hainbeste buelta da salto, hein. Ostikoa, da, kasik zela jarditxik, tutxe. Entxe, gure parien. Pasilloa ikusgai. Hemen dator. Ia, osoa da. Bat gitxiago. Ia peskan itxengun. Partzial, total. Hora, hueltan. Da, beroketa lanak burutzen, Ordezkoak, gogoratu gaurkoan Niko Martínez, Kepa Magaz Etxebarria, Jon Mikel Ordorika, Eneko Enxuntza, Iñaki Ortiz, Andoni Larrabitik Irolaeta, eta Abdela Fataf Esaef, gure azte. Nigarra esatireko puntxa puru gordeta badeko gu. Gogoratu, Antza urten indauela igual, saketik edo. Horre. Ostabe, oine, ustartzie. Eta joko gitxi, motel dau partidue, moteltzen da momentuz ganera. Ez da ritmorik. Lehenengo 10 minutxuek partidu bat egon da. Madoa, kontuz bueltan, Turi Braska hor bera. Baloie momentuz mantentzen dabe Madrildarrak, hor trenales etor da. Ordulare, laren gitxateko trena. Matias, kontuz ez sartu natxetik. Erratin da bai. Ondo hor Matias uste dizien dala oker sartu da natxetik da kontuz. Zigor golpe askori parik. Horre, zuzen, sartu behar da arpeiz, eta ez diagonalen da gitxio atzetik. Zizauzen nien ostabe bueltan etorri, leku hartu, hor beroketa lanak burutzen, hemen erdilarizek, azkenien esatetxute, horre, Fernandez eta Barredo, hotz geratzen, Gurietan Koldo eta Martin, Zoubil,
Geratu ez galdu, gorko egune kasik guet eskure eta labur-laburtxu eta metroak irabazteko egune da gehi hau, beste dozer baino, joko alaizek eta beste egun baten horrepe valiente. Hartunde... Kontuz lioan sartunde dago, lioan sartunde, gonda hor Sánchez. Baloie peskan, Oldo Akoldo. Kalari onna Akoldo, Benetan Martin... Lehenko bentaji emongosko igual, Bai. Lehenko bantaia emongosko, hor Taylor ez da ebili fin. Gure baloia horreatu eben abantaia izen da, baloia horreatuena, beraz, ustartzie, Gerniken alde, joko gitxi, benetan, Benetan, 20 minutxo beteko da oin, 5 eta utz, eta, enzatetzuet, 5 minutxutik ensaio agonda, ostabe apurbete, segimentu kideu ensaio horrek, apurbete burrukatzen, baloi urten ezinik, ez dugu ingustartze bat lehenengoan, gaur arratzalde guztien bez. Batzutan bepaseten da, hanka bitxartien errabote txarra, sartzen da benak eskaz, barrun da benak movimentu berandu edo zein, edo boti edo nolakoa, baloi edo ez da sartzen, edo urten itxen da, kontu. Baloie Etxanizek sartu isu hor geratu de baloie Mua salak hartun deu Frantxetxu ebentxi, altze da Mua sala bera gitxik horriten da behonek, Bai, ez da konzentrazio gitxi. Hori ja berez geuri bentaji emon bikotzu, bai, jokoz kanpo nahiko garbize danak. Geure lerroan jokoz kanpokoa egon da, harinakoan argize. Hor da izplanta gitxe, baina guztua planta handirik. Da, asko kostatezak ekorriti, Eureri, lastimie, zera jo lan egoti, nahiko... Ekipo geldua deko, Momentuz ikusten dana, igual bidaizen hostien, goratu neke goixen urtengo zila, hemen jan, da partidue. Gogortxu behitzen da. Turi saltora, ezin, eure galdu indabe, Matthew Falls, Matthew baloia eskatu bierdeu. Odaneko Zabala, gogoa bai, baina kontuz hor, ganetik paseak metroak atzeran zeurrenaz barik. Horrek baloiek, egin distantzik itxigaz, potentzia asko, eki bierda. Horrek, okerro. Erditxetiko, fetak baloia atxen itxideu. Gure barik zigor golpizen da, kasi gure barik, hor tatarra zibil da. Gauza handirik ez izen dobein. Hor kurselak, baina hori da, ben, tutxe. Azide danak iluntzen apurbet, Iñigo, hemen, txokolate azide. Azide da ondino, lehenengo zatizien erdizen paseda, 23 minutxu ensaio bat Gernikek, 5 puntu, transformazioan gaundoti bada besta sartu. Eta CRCek 0-0 patatero.
Zuduni mantentzen. Txaniz. Bai, egiz esan, sali epea arrazoa apurre baino gehiago Inigola eta hori kalera modukoa da, Boa. Ensaioko jokaldiz, kanpora urten da, abantaia ze hor, txartel hori ez da, baina abisetako moduko jokaldiz indeu ez da inori zendan, emetik ez dut nabari zen, baina hortxe dino, plakaje alto, edo, bueno, korbata edo guzu moduen, baina nahiko motza izen da ganera, nahiko argize. Zona ostikoa, hortxe 5 metrotan sartu guz. Eta oine azkenengo bultzakadie, jokaldarien bat, estrategizek eitxeko ez da ongo errez gaurkoan, horatu Eurizegaz, momentu Eurize da, beraz eraize bustitxe da, da, baloie, derrepentin basazuten da, hau, lehenengo jokaldi hau, eitxeko erarik dekogun. Atzerainokoa, onna, mua sala, bera, behien ganen egon da baloie gaz, ganera sakatu ningu erurantz, lastimi, Eto baliz horrek, behien ganetik metroak irabazti, Apurue franko tiradona izeten da, ez da tarraskoa tibetik, baina hori, eben ez da baleskoa. Erlantz Morenti eta Arnaltz Bilbao gaurkoan laguntzaile Molpezerez egaz. Nahiko klasikoak hemen urbietan eta jarraitzu dizela izeten, hori seinale hona da. Aurtongo denporaldi zen, duda asko hasikeran, baina bado ataldi erantzuten eta derrepente baten heldu gara 15. jardunaldire, eta zer eta 6. gauzela 7. kontra, etzien, eta gaurkoan puntuak atati, eurek esatati da hor bretxatxu bet, ze batzutan ez dakigu azkenan lehenengoa garen, ero lehenengo atarikoan azkenak, ez da inik, ni hor batek aurrera itxen dugu azpada. Ona. Starloa pantalla. Esto esan ezer, Molpezer ezer gure barik edo ikusko ban izen dala. Madre mía. Bueno. Izkeitxe, Maloie, Garbitzen, Ondo, Gernike. Hor ostikadie montzo batek. Turik atzetik ostikoa. Mutz ganera. Bai, urte ningo deu. Zela itxipe bai. Eta 8. minutxo beteka da. Eta hutz hemen urbietan. Eta giro hotza, partidu bero-bero hasiaku hor Gerniken bultzadigaz. Baina laster girotu da partidu giro temperaturara. Eta dana freskotu da hemen. Kaldik itxi, jarraitxasunik ez. Estrategizetan denpora asko. Oino ez da, geratzen da bera Molpezerezek, ia ze pasetan da pasiorik ez da, badao, norazoaz. Zebreleko hartu izu. Alen maguna, venga. Atzeraino. Turi.
Lerina hor, zentroan ostikoa prest, Inigo Laeta. Ondo, Inigo oso altu, ez dugu piteko ezer, Teko, Bilurriko neke oso altu egoteko bez, oso ondo, zuzen, zein zuba gizona ba. Zuzen damon. Bastimi izen da. Ez dugu, holako jokaldi errezik utzeitzen. Edo, bentzet ez dago, ez gauz oitxutegu ikusten Matthew. Jokalari ingalesan utzetara, baina personi da. No se peñen be, holako ketxetxu. Uztartzie geure azpizen hemen, zelai ardizen. Lerin. Por askotxu da, bueno, oengoan ia lehenengo enrutze, ez. Bueno, ya estamos, veces nik uste edo bat edo bestie, baina ezin gara egon horre 10 minutxu uztartzi da bakoitzien. Bueno, ya saliepe apure berotzen dien, ordu erdi, joatxaku hemen. Ikusteko, partidu motza, jolasteko bebai. Hemen ez dago besterik. Ja, apurtxu bete mobiten gun gauzie. Zikeran aurrelariz, ekaz bultz da bultzein de esosera aurrera tuten gun. Garbida gun gauzo bakarra baloie oin sartu dena. Hombre, Salazar, dator. Bueno, beste klasiko bat. Garbi dator. Iztotik, herrin horre joan dan. Zela konpago motesten horrek. Magun arditxetik. Kontuz. Jesus, gaur ez da izango Matthew negune, Ez baloi aurreratu bet. Bitu eskuek altzetan jakitzeko ez diela hori graziosoa izeten da. Batek baloi hartzen dagoeneko, azken babak moduen edo lepura botaneko baloi bet buelti hartun da 30 kontrariz ikusten deuskantxan. Danak antzeko kolorigaz, da lagune dienak eskuek altzeten dabe. Apurbe laguntzeko baloi edekonari, baina hemen ez dago libretarik. Gaston izen da, ez Gaston bata, bize, irue Gaston izango da, iruen leku pareda Javi. Gaston, baja garrantzitsu eurepe bai. Deko geldi, andoa bai, andoa. Inigo. Andoa, Gaston lesionetak, anbizoa aldatute, ez da, meien ganetik hilko sanope galdute ukiote biztetik. Baina, Gastoni barburu, agur bat emetipe bai, ondino akordeten gara, sugaz eta ineko lanagaz bai. Hordator, laurek itxeteko trena, puntuen. Ondo, presiñoan. Defensi gogor, euren zelaizen, hori bai. Bueno, hor zozera aldatara. Baloie barruen dau. Iruz. Bai. Abantairen bat antza. Defendidu dakitxu. Eta 14 minutxue
Txe betetako, 6 arauzko denpori betetako hemen Urbietan. Beste ustartze bat. Norgehiago kabenetan Ilune. Purtsu bete ligeri buruz berbaitxeko. Geldialde baten hostien taldiek beti berreskuratzen da apur bete golpe guzti hori ekartzen duzenak jokalaritzek. Azte bitxen beti gehiago beto rekupereten di kompetizio barik. Baina oin ja nahiko kalendarizo potentik geratzen da. Azte buru libre gitxigaz. Gizan hemen datorren aztin beste derbi bat, Hernanin kontra. Nahiko gogor. Muitxu feta, Beitxu feta, erdi-erditxetik feta. Erdi-erditxetik feta da ensaioa fetak. Madre mia. Zelako karreri bota da ben. Buah. Txalotzeko abenetan. Feta, da esaten dute, gaur lastimie da, zenik fizikoki oso ondo ikuste dut taldi, orokorrien, edo eurek txarra hau, edo betzete ikusten dena da, diferentzize. Ikusten da, Gernikarrak dauzela tono bat, puntu bat, martxa bat gehiagoaz. Esaten gu, hor batez be, Feta, Nigolaeta, Martin, Koldo, bueno, hor gaurkoan abarmentzen dizenak, eskutuko lan haitzen da ben, Oskar da, Matias da, Lasa, Maguna da, Matthew Fowles, bera, bebai. Ondo, ondo, ez da, baina ona, Jomi bera, behar da, dana emoten. Bueno, 5 eta 7, 12 puntuek sartuko txuz Fetak ostikoakaz, baina gaurkoan ensaioa bebai. Beraz, 7 berantzat eta beste 5 Inigontzat. Amabi eta gapes, ja markagailu da, Sake laburtxu, este paseko. Bai, ez dino epaiek, este pase, ez? Bueno. Gernik entza baloi da, reten nidue. Zikeran, ez da hendik. Taustiko txarra. Gutxien. 18 Salazar, beste klasiko bat, bizi guztiko CRC-ko klasikoa, ja gaztieri beleik utxibuzak apurbet edo, estepa, bat ematetork biko datzetik. Bueno, irukoa, Matias, Matthew, eta Jombi. Venga, atzeraino, Etxaniz Gazari zen agusen da behin, obatu da be. Bera, hor Astarloa, Baloie bera, Matias, Matthew izen da gorkoan. Ez mua sala izen da, mua sala, kaskoak azoen katietu, baina mua tamaino inkonfundibile da. Ganeti pasetan, Matias hor atarain da be. Maguna kapitana ia tutxe dala eta ez dala badator Lasa bebai bera ditoketizako atatie Orda nire tokaioa baloia atzetik, zer? Horrelatu horretxanizek, egin edo, Uztartzie beste bat, ia apostu lehenengoan urtengo da ben, mitxu bat arauzko den porietetako, da nik uste dute jokalde honegaz bukatuko dela, pare arte
Martxan jokaldize, paseko da. Ba, Arauzko denporia. Astimie da, Astimie da, talde boteretsu sentidu itxeot, gogotsu eta nik uste dute beste ideia batzukaz, edo beste burutasun batzukaz. Hor goaz ganetik. Han Maguna, Bueno, jokoz kanpokoa. Guri gerrez. Kontuz lepora, metro asko aldeuz irabazi, onantza datorreini. Esto a kanpora. Ia hor, Salazar aurreko saltorako, González, Barreda. Ondo ostute hor. Maguna. Baloie peskan ende. Matiu gorkoan. Baloie ez da bilfin, Han, mua salari txitxia robatuten, oan katipe bai batu dabe. Ia jokalditxu bez, Feta, bera begeratu dabe. Sondo Oskar hor. Leku aprobe marketan. Venga, Matías, que estás rapidísimo. Buah, Maguna ze ondo. Kontuzor, Baloie, Sanz, Baloie horrelatu ez daiti zen badan, esatzen az dino paiek. Orduan, Vázquez. Bueno, onarte torko da, Adonta llegaz, hor bat atarra sortzen da. Matías, bromak aparte, fina edo gorra, sendotxo ikusten da. Bizkorra be bai, Horrek azkenien bizkortasun emoten da, Hor lioan sartun da González. Baloia hortik urteten da, azkeneko jokaldi zen gauz, Arauzko denpori paseta. Baloia horreratue, Baloia berreskuratute. Jolastu isu. Bueno, kursela gonda jokoz kanpo, baina total, Martin ganetik pase dabe. Baloia atzetik, Baloia horretue, aurra maitxuko da. Matthew Falls, hor da Matías, zatetxunik, bizkor da bela. Badoztabe, ganetik Salazar, ondo defensan. Mentajiga segon gara, bera zera jarditxik da txute, oso urrun dago, baina Arauzko denpori paseta dauz 2 minutu, da... Txutea gatara? Ze hosti? Kanpora da maitxu, ez da alduko agatara. Bai, eskuro jolaztuko dugu, toma por saco. Baina, hori da hemen. Ez gara altzen zela jarditxik bata bezala. Bueno, ez da piteko. Bai. Pentsaunik, ja, 3. minutxu. Arauzko denporien ez da gonezero lan geratzeko horik. Honena, markagailu uste honik, 12 utz, ensaio 2, lan erdizek bonus ofensiboa lortzeko edo horretan esperantzakaz baga bizen, Molpezeres epaile kapitanakaz berbetan. Hauzo izen da Urbieta basaztu batetik lehenengo zatizen eskaini alizen dugun geuzeriko biena, ia bigar zatizen harin apurtxu bet eta borondatie olako isigaz,
suertie itxerongo dekogun alde, eta beste ensaio pare bat lortzen dien, garaipena ziurtatuz, eta 6. plaza hori mantenduz, untxarte. Bigarren zatireko Danaprest Molpezeres epaileek emongotzo baimena fetarian lehenengo ostikoa da kontuz putzugaz urrunbe ez da joangota. Ordoa, baimena monda, ostikoa ez da txarra, urten indeu zuzenien bote lasterragaz, lastimia. Eta 15koak berreskuratuko guz, goratu 12 eta utz, irabazten Gernike, bien saio, eta transformazio bat. Hemen urbietan, 15. jardunaldiz CRC, aurkarizek aldaketak eitzen ja CRC, kontusor, pantalla erdi, dana segitzen dugu hemen. Horre, baloia aurreratu, pantaiak, dana ikusiot, ezkenin baloia aurreratu, Eta CRC kemetik sozera atara gure badaen asko burrukatu beharko dugu, goratu zailkapenerako partidu oso garrantzitsu edala, 6. postuen dau Gernike edo 6. postuen gauz, 32 puntugaz, gogoratu 7. dauena CRC bera dala, eta lehenengo 6 sartzen direla playoff horretan, beraz aurrera pausu oso handiz eta ona izango zan, 10 puntu sartzi hor zailkapenien urrengo aurkarizeri, temporaldi txukune itxeko, hazikera baten bilurra askogaz eta etxeko jente askogaz eta haute bestia azkenin irula fitxaketak konak mantentzi lortu zan, etxeko jentie hor dau arpeixe moten, eta Oskar Astarloa da kemenegaz, gero lantaldi bai, ez duguz danak ez dutez esango, ez dute dutez enape, pargatu izte zue, baina horre deko guze kuki bera, edu bai, gero gotxon eta fisioak egoten dina bai esti da kompainia, eta lantalde guztizek, denpora txukune, eta zelan ez, diretibiek, bai, beti, etzekoak hartunda oztabe beste epoka bat, beste martxa bat hartzeko, eta dude askogaz hasi temporada ez da, oin bentzetan gauz playoffak ezin direla eskape. 6. postu hori lortzen gun, gure Bruno Mercanti, etorziako Argentinarra oztabe bere bueltatik, transferrak eta ez transferrak amaitzen diren, eta beste aurrelari garantiko bat dekogun, gogoratu bai Matias Fitzezala, Townston dagoela lesioneta, eta horre kontu guztizek kontuten eukinde, 15koa, jokaldi hau, etxan ezekataten daben, jutxu, kontuz pantaiaka, zor batera goaz, maguna oso ostabe pantalla bat, Martin Danagaz, Koldo fenomeno, zelako jokoa dekon Koldok, ez bakarrik erasoan, defensan oso abile da, oso listoa da, badaki jokoak, jokoa larizek eta zelan geratu, apurue trabeu, bestie, arauzko jokaldizek danak esetzen deuz, eta hori baleskoa da, olako kirol baten, erdilari batentzat, kontuz CRC, ostikoa, ez da horreratuko askorik, Matthew, Gernikeko alderantz jauzi da, baloie, ostabe, jokaldi oso luzie, ordoa Jonbi, tupusteitzen, ordoa Matias garbitzen, oso bizkorda Matias, etorzanetik, asko mejore da, Fizikoki gudot zan, hor apurtzen lerroa kasik, ezin, eneko Zabala, beste alderdi direntz, kontuz, bentajigaz eta untxa probetxeko eta 15koak gogoratzeko. Etzekoa esango goa buruek itxeako amizena dana da, Lasa dao bategaz, 2 Jonbi, 3 Matias Sánchez, Oskar Astarloa, 5 Eneko Zabala, 6 Matthew Falls, 7 Maguna Zelaya, 8 Mua Sala, 9 Etxaniz, 10 Feta, 11 Javier Iruzketa gonda, baina oin Afte dau, Afte doa, 23 gaz. Gero dekogu Koldo Barandaran 12 eta erdilari moduen bestie Martin Soubil Argentinarra
14 Urkijo, oin 11 modu jokatzen beste galien, baina 15 Inigo Laeta. Baina kantxan, gu izendo zen hemen, otza, gaurkoan irula ordeneko jokalaritxeek, hemen zentroak eta egoak eta, oso gitxi jolaztu de 10 minutxutik 40 garrenera, kasik azkenengo, 5 minutxuek, lehenengo 5 minutxuek eta gero azkenengo 5 minutxuek, ez dagoen apenas jokorik, honen amaitzie esaten gu, eta Miguel Ángel Emiki katadaben 15koan aldaketa ugari egin deuz, izako guzteko lehenengo esatzen batez be atitudi edo, ez da fizikoki edo, ez da nik viajik edo dan alakoak, mina asko egin deu. Zuloa kontu Inigo Laeta. Inigo Laeta badoa bat, lehenengo arrez, bigarren asutunik, bola batein. Kokoboliera itzen deu Inigo Laetak eta hor da bera, baloi altzetan etxaniz. Beste fase baten bile, bagoaz, eskure jokatzen, ezin da baina guk bai. Hor mua sala kaskatu deu, aztarloarik endu intze, baina txani da hor, aseritzelez, taka. Bado ardetxetik, lukize, badoa, txaniz. Inigo Laeta antzaten zaioa. Oso ondo, txaniz, aseritzelez, taka, irugarren ensaioa. Taifun behar batzen da ospakizunera, ordeko ordezko ape bai, prest, urtetako. Niko Martínez, Kepa Balasitxabarria, Jonmi Ordorika, Eneko Insuntza, Iñaki Ortiz bera, Andoni Larrabitik Irolaeta, eta ja urtendan Abdelafataf Etzaef. Abdelafataf. Gure afte! Gaurkoan laugarren ensaioa aukera asko, hortik egaletik betorteko. Eta oin ostikoa, suerte, esaten dana. Hemen zelaize dauena apurubete bigun badakigu danok, leku nahiko bedartxue dau, baina ez da perreza, egaletik, angulo gitxi, feta jartutzaile ona da benetan, da holan erakutsi deu, azkenien beti jartutzaile topetan, da gero etzin ekuitzen guz, honenak. Zintasuna apurube berantzatia. Ez da berrez, Bako egunetan, bat sartu dugu da nahiko posik egongo beharko ginen. Hiru ensaio, 3 bider 5, 15 eta transformazio bat 2 17. 17 eta Bapes. Da segaitxik ez, Bapesien amaitxutie apurbete gogortasunen seinale izango da, eta nik uste oso serio da gogor dauela taldi, fizikoki batez be, ordoa maguna fintatxu bet, eskeitxean katiko batute dekoie, beradoa maguna baloia eskatu, Laniez RC, Etxaniz Martin eskure eskatzen, Lepora afteri, ordoa afte, tiki, suave, tiki, ez da helduko, dano batera joati, komunigarri izeten da, urten deu, manak lekure, eta haurek asko, aldaketa asko. Nik apenas ezetzetaz ja kasik 3 lau kendute. Hemen nortzu dauzen da nortzu doazen. Oin uste dute Vázquez doala. Delarko sartzen da, hortik klopet bai bilda. Salazar lehenengo satizen sartun da. Kantarero bebai, beste klasikoa da Mollinedo, bebai, Kantarero da Mollinedo, hor kontuz katie dute, apurtxu bete monona ez bagun etxen. Eta egonen metro asko irabazteko erarik. Saltoan ondo, Mollinedo, ordezkoatan beste klasiko asko, proet esperientzik gehiago igual, ez detasun eta esperientzize, beste, Urkijo labandu inda, egin ganera,
Kontuzor, Danagas, Kantarero. Este klasiko bat ama bostekoetan. Atzerantza jauzide, ze ona, Jombi bebai dau, terrorifiko gabiz gaur, Gauz, hor gauz, Puntxa asko dekogu eta badakigu. Eta hor da, inigola eta lepora. Baina berak epin berde, jolazten lagune. Asko pizeten da behankak, asko pizeten da botak, asko pizeten da popiek. Eta oin, feta berak ingo du jokaldiz, ostikoana, ostikoana, eskorritzen, buf. Ia, buf, Matias, oso bizkordau, Matias, boa, salvaje bera, ordoa. Osta berretenidu, zen, komanixe dekon, oize jokaldiz eitxeko, Buf, Matias, es mucha velocidad eso. Bueno, horre, kinta martxe sartzen dugu da ordoa. Oinganen arreta. Fitxoa ikustezeko, Bueno. Tutxen bile. Estiko ona, Eta biko lerro ingurioen. CRC beren saioan bile, partiduen sartzeko. Ze, bueno, esango txuet, amazazpi puntu pare baten saio die, partiduen sartzeko. Baina baloiek hartu bierdi horretarako. Baloiek ernikena da, horre, laguntzi bierda, bueno. Horre, Matiu Faultzegaz katietute. Jokalari garbize da, jokalari ingelesa. Bueno, hemen aldaketak, ostabe. Kepa dala bat, ez Niko Martínez eta Taifundi, Bai, Iñaki Ortiz, Baba Seneko eta Jombi. Bai, postuko aldaketak, apuru etorre esperientzien irabazko igual. Niko Martínez, moduko jokalari bete gutxik antzan besta iziten txarra. Baloie, atzeretxo geratutxako, kontuzor. Ondo, defensan. Beste fase baten bile, Daranganetik, erdi erditxetik doa CRC, Turi, baloia aske dau. Buf, Matias Danagas. Da, Edu, korre gimnasio beste martxa bat imintxo Matias, eriga, horre, Buf. Bueno, zelako abentaia, Madre mia, emoteko abizendak izan. Hor jarraitzen dugu, bultzeitzen, CRC-ek zulua, erditxetik ez, mesedez. Hor da Turi, euren jokalari bapurubete destakauen tarikoa. Si guk atatengo nun, alboko saki, Venga, Matias, gora, horiek eta hori. Nik ez dait hor alboko sakien kanpan egondana bentzete CRC-koa izen da. Nik hori. Kalera. Bueno, feta berotu da. Nik ez dait. Sartel horize, minutxu eskasa, 13 minutxu, 14 nauntxo betetako, 10 minutu beraz, 24 arte, gehiago ez 14 hor puñetasoak emoten komplet, Mollinedo izen da. Habana, eurek abantaia da, euren Habana, beraz, euren aldeeko Habana. Bai.
Lehenengo izen da gure abana, gero eurena, zehor koldo kapurubete palmien deu, aurrerantza. Hori da hemen. Bueno, pentsele jaurek piztu diela apurubete, hirugarren ensaio bat bier izen dabe kontran. Ez da bela gure dain errez, erregale bosgarren puntu hori, garaipenaz aparte lortzen dana. Bueno, baten bat, ia, ikusten konparti guztien segi zen, ez dugu ingo bat, segi zen. Lehenengoan, ez da ongo ustartze bat, lehenengoan urtengo da benik hor. Oie, baburu lagundun bierko leke hor, bizkor agindu behatzi zeri sartzeko baloie. Menlerdi zeri horre, Keba, da hortxe, da geldi. Aztimida, olako ikuskizun bet, hor eskomaia baten, nahi joko gitxi egoti, Tan geldi dana. Bueno, zigor golpi edo batera da bestera, txarren egin badamen bizek, txarren egin damen ari da kitxu. Bueno, ez da egituri esortzen. Osta bebera da hori. Zuturi mantentzen da. Etxaniz. Ondo garbitzen CRC. Oda Kantarero. Baloi aurreratu Ez que nahiko garbitxe zendota. Bueno, apurtxu bete debilute de hau taldi, askerengo talde potentietan ikusten bagun. Eta hor doa, bai, Matias, bai. Sasoien ikusten da, metro asko korriduz gorkoan be, eta lan politxe argentinarrak. Naia lan edo lerro horretan segitzen da ben. Apurret horre pisu emotezku eta oin bizkortasune bai, apurret irabazi dugu, animo. Venga, lehenengoan urtengo duela, lehenengoan, hori. Partiduko lehenengo ustartzi, mua sala. Ez que maia bat gora gauz, dana trage berde zonek izonak. Ez dugu bizkorra tara baloion, haden saioa dau, aftegaz. Martin beraz hartu del lioan, noin danak heldu diara. Baloi, ganetik. Ez baloi aurreratu Baloi aurreratu Ustartzie, ostabe jokoa geldi denpora asko benetan, Gaurkoan honena, hoixelago arren ensaioa lortu, beste helburu bet utzien neuren markagailue.
Maroi kanpoan dagoela. Eskerra salan edolan, usta Juan Gurrun hori. Eta hogeita biko barruen hor, egon bigu eure zelaizen, eta alik eta denpora gehizen bertan, 14 gauzela gogoratu. Ondino beste 5 minutu geratzen die. Feta sartzeko. Posesioa gazia defenditzen dugun landa lanein. Aprobete jokaldizeri fase gehitxu hau sartun. Eta gero feta datorrenen aprobete ia laugarren ensaio hori biriltzen kontuz. Egituri ez da txarrata, kontuz. Egituriek eurrera itxen dugu, Orda mola, egituriek eurrera itxen dugu. CRC-ke ezin du bota bera bez. Ganeti pasabiguz, barrura arte goaz. Barrura arte goaz. Ez, azpizen sartun da, bai, ensaio. Horre, azkenengoa. Bastarloa, bera, izen da. Maguna. Iztot izetzen, Astarloa ustot izen dela. Astarloa. Ia, hemen, entendiduek badauzen. Astarloa izen da? Bueno, Astarloari emongo txago. Neuk esatetena mesatara doalez, ize, dakitxu. Astarloan ensaio azkenin hor urten da. Taldeko jokaldi baten hostien, da, sorizuna emoteko moduen talderi, ganetik pasagara malagoaz gauz ganera, da, gauze bat, beste puntu baten gauzela, exigiduin bigara, holako momentutan, da, ondo zauzenien, konforme barik, gehitxu hau. Hola eta fetan ordez jaurtitzen, kanporatu badau. Ez, baina bai, lortu da laugarren ensaioa, momentu txarra pasegu benetan. Eta, hori momentuen, tiduko 72 minutxuen, ensaioa Oskarrek. Segiduteko bai, baina hor ez dau segitzerik. 18 minutxu arauzko denpori betetako, eta ja, bagauze, fetari minutxu txubet geratzeako. Lan oso txukune, guztetizat. Gaurkoan taldeek, emon dauen arpeize. Batzutan ez dugu emoten igual, baina gaurkoan ondo, serizo. Eta gaurkoan ia mesedezea azkenera arte, 18 minutxu geratzen die, denporaldi hasikeran egin genuzen olako utzek edo olako nabarmenkerizek. Ensaioak edo ez defendiduti ja irabazten guazen inda, hemen jokaldi guztizetan itxi berda hor da, Mua sala bat, 2, 3, 4, baloie, ostikadakaz, joan da, Matthew Fowles, aldizen dauen hain deu. Peskan hain de Martin Souville. Asko kostatezak defendi duti eureri, Epa, horre, Etxaniz. Astarloa, zutuni mantentzen da. Ze inteligenti da, Oskar, horre egon behar da, laro gai bultzazio gaz, da hori eitxe kurri duti, Egituri ostabe zutunik, denporie pasetan, da oingoan bai, oso ondo, oso ondo, feta ia sartzen da noin. Ostabe amabosten kontra, da malagoaz benzaio haintzegu, hau kolpi da gero, hau da letxi da. Hemen ez dau borrometarako denporarik, amalagoaz benzaio gehitzen guz.
Eta Europea azkenengo bi aldaketak, ja nik uste dute, nintzen bat apurbete atxedena emoteko. Kuskuia hor, kasi que gogotzu egongo die aldaketi hartzen da benak. Ez da, Lerin egonda lehen baloiak altzetan gero galmu den pase da. Eta Moinedo be hor erdikaldera joango dan. Guztote González dala, badana. Arroine. Llamas, bez hartun da, ordoa, eske trenales goaz, bitxu. Ez da, hemen esatari lanik eitxerik hori ikusteko, bakarrik begitze bierdie, belarri bari ikusten da, bitxu zelan gabizen. Ganetik gabiz, beste ensaio bat bebadator. Labandu inda, estroko zuen de, azkenengo metroak, koldo erditzetik eño inde finta bat, ostabe, garbitzen, etxaniz, saltoan, salak, errizekaz eta danakaz, azkenengo metroa, Ordoa ostabe, ensaioa dau, kendu ingitzkue baloie, ensaioa okigunien, lastimie. Ensaioko jokaldi izen da, iru tipo gongara bin kontra hor, egalien. Oino ostikos, ez da batako ostikos, honepe. Ez da inizetan etordien ona, bakearen irian bisita egiten etordiantza. Ostabe posesioa Gernikentzat, etzekoak, Mua Sala, Zabaltzen Martin ostabe lioan, ostabe onaino, Koldo Glusetxu, ez da putzurik. Ez da izen txarra eideie, oso jokalari hona da Koldo, Gero eta detaile gehiago. Izte eskuz, Donostiarrak. Mostikos, bai, kanpon dau. Eta prisarik, lan ensaioak egin dedekoguz. Denpori aldedoa, 27. Tutxen. Magoaz. Taifunegaz. Ondo, Iñaki Ortiz. Ondo, beste egitura bat. Mina asko itxen gabiz, talde moduen. Horrek beti laguntzen da. Hor goaz, baloien undaben bestakigu. Azkenengo metroa, Azkenengo metroa. Ensaioa, azkenengo metroa ez, ensaioa gonda hor. Hor baloiega saltzen da bera. Lasa da. Bai, lasa. Maguna beste partidu da. Betzu Maguna izan dara momentote, baina ez. Lasan ensaioa. Gaur, nik uste dute Madrilegoa gaur nahi dabela partidua bukatzi, Denpori bada, 29. 11 minutu.
Ez, gaur ez dago errez, eta eskerrak ensaioak azbe ondo gabizela. 5. ensaioa. Etxaniz badoa, Iker Olaeta. Eta, ia, Jonmi. Leku eta peixu. Jonmi be ordoa, lanera. Zahartun da segiduen, venga, txokolatera. Zuzenien, zigor golpie. Venga, ahora se la llena baitxu birda, Baina, está bier. Punturik. Regaleti bapes, Olaeta. Hartun da burtsu bet erantzuk izunea baloiegaz. Eta zazpita bapes, 5 ensaio da transformazio bat. Numero oso onak, zela izen bez entzazioak onak, ikusko guia, datorren hastien derbize dau. Goratu. Tutxe. Datorren hasteko badakigu sortututan, ala? Datorren hasteko badakigu sortututan? Zapatuen. Bueno, Hernanin kontrako partidue, eta ya, erdiko, bueno, zelan gabizen, Horde, skaitxe bebai, fenomeno. Beste fase baten bile, ez dugu hartu non dino, bueno, hori golpi da. Ez dugu emongo, Hernanin kontrako partidu, esan duten moduen, lau terdi datorren zapatuen, hemen, zuzenien jarraitzeko moduen, bestela, badakizu, izmedi telebistan beti aukeria hemen. Urbietako horrezko maila hau. Txapapoti da hemen, topera. Ez da asko batuko, Hernanin kontrako burrukarako. Ez dietorko gure hau sotarrakasik posik. Ez da derbi baten bile. Hortongoa be apurubete historikoa bada, Getxo, Ordizi, Hernani eta Gerrike, Bizkaitxarbi da Gipuzko Arbi. Horrezko maila honetan. Gero bigo dekogu, Galizitxik. Sanboi eta Futbol Klub Barcelona Kataloniatik. Ordoia daratez, Bazko Santanderretik, hemen iparraldetik, gero bagoaz berantz. Dekoguz Valladoliden, Brak eta El Salvador. Eta gero Madrilen, CRC, Cisneros. Baten bat behitxikot duet baina. Txipos horrezko maila hori. Bueno, nartien. Aldogun mantendu, ez da gongo errez, Hernani eta Getxo azpitxik dabiz, putzuen sartunde, tietorko na, lagunek eitien Hernaniko trikolorra. Ke ba, gaurkoan ustartzina beste histori bada. Bueno, bigarra zatizen soser egon da, lehenengo zatizen oso moteltxu urten da, ordu Iñigo Olaeta, Iker Olaeta gaz, Iker Olaeta nostikoa, lepora, hor urten mierda. Neste ostiko bat. Defensako ostiko dalez, urteten daben lekutik. Denpori eurrera. 6 minutu arauzko denpori betetako. CRC ja etxitxe ikusten da apurubete. Bueno, hori bebaleskoa da. Honen aurre zela izen gauzela. Eta injar sentzazioagaz. Hor goaz, Perkuti duten da fenomeno.
Venga, beste bat. Daragaz, Tatarrez darba, zirula, mu asalak. Tatarrez, eraten dauz. Oso ondo, baloi eskaitxe. Ai, lastimi, Ese jokalde txarra hor, Iñaki Ortizena. Bueno. Ustartzi, ostabe, ia zeurteten daben hor. Lehen ostiko satateko baloibetek bida beholan, da lioan sartun da hortxe sartu gara, ia oingoan be. Eitzen daben, afte daban prest, maloia hartzeko bebai. Bost arausko denpori betetako, gitxi hau. Lau, terdi, bez. Buf, barrureño guaz. Esto eskuratu, baloie. Oingoan bai, ostikos, afte, lepos. Hor da, Iñigo kostikoa, da garera, intentzino gaz, Intentzino agaz. Ondo, oso ondo, Gernike. Partidu oso serioa. Eta denporaldi hasikerako partidu batzuen itxuri eukide gorkoak. Baiomi, atzetik. Kerola eta Nostikoa, ez da bape txarra, Mamma mia, Urkijo, ensaioa. Oso ondo, Kerola eta Nostikoa, mamma mia. Goi mailako Rubiz hemen, basatzan. Hor duderen bat epaiek ensaioana, baina bai. Urkijo ontzaz, horizonak. Maloie fetari emotetxo. Eta 6. ensaioa. Urkijo. Karrera politxe, Gaur bai, Gaur bai, partidu oso txukune. Eta lastimi da olako basatzigaz. Baina serio taldi, Segarren postu hori merezi dogule erakusten. Bota. Ola eta Nostikoa lepora. Hau amaitzen dau, azkenengo jokaldizek. Atzerantza. Nostikoa horrez leku-lekuen da, Iñigo Laeta, euren zelaire. Erdire, botie. Nungoz, ba? Hoien posesiñoa, CRC. Gure zelairentz, lepora, horrola eta bizkori bilda, kontuz botigaz. Motza hor, baina, bueno, paren ondata. Bueno, hola eta, turboa gazetor da geur. Jokaldizeko oldo gaz este urten. Maloia aurreratu abantaia gaz, hau bukatute dau. Epaile berape, holako markagailu gaz. Esteu, emongo zer. 6 bider bosto, 30 eta 2 transformazio 34 eta utz geurkoan, Borobile, emaitzi, Na hori eskatugu nik bentzetemetik, ia seriotasunegaz bukatzen gun. Eta denporaldi hasikerako horrek partidu arraroak, itzerako
lehenengo zatizek egin, da gero igual 5 minututen iruen saio hartun, da holako gauserraroak, albo batera itxitxe, taldoiek apuruete heldutasune erakutsi dugu urkoan, eta naiz eta gaztiek izen asko, hemen gotzeko jeti batez be, seriotasunegaz, holako partidu aldiela urten, erakutsiz. Bukatuko gu gaurko emanaldize, jokalde honegaz bukatuko da, eta behitxu zutu nigenti bai, garaipen oso txukune, eta gaurkoan bai mereziu dabe txalo zaparra die, beste batutame bai, eta nahikoa indabe, hemen, 34 eta utzeko negaz, 37 puntu zailkapenien, eta ja berba potoloak hasiko gara, ia 6. postu hori, apurbet trinkotzen dugun, da hori trinkotzeko urrengo aukerie hemen, etzien, ostabe, asteburuen, zapatuen lauterdizetan Hernanen kontra. Da horrenekaz, ez teko nik akordu honi bentzet, nahiko gogor etorko diabetiko moduen, ikusku guia zematereneko gogortasune plantiten dan urbietako basatzan, eta hoin pasilloagaz, gara txapelduneri danari, txalo bat, eta ondo segidu, onak izen, eta ondo ibili.